Kaixo denoi, gaurkoan koloretako monstrua mai jolasean nola aritu ikasiko dugu. Bi eta bost jokalarirentzat diseinatuta dago, hau da, familia mota askotara egokitzen da. Lehen da bizi jolasa prestatzen hasiko gara. Apalak prestatu eta bertan ontziak jarriko ditugu. Tableroa erdian utziko dugu eta bertan kokatuko ditugu emozio fitxak dagokion kolorearekin. Horian, poza. Beltzan, bildurra. Gorrian, amorrua. Berdean, lasaitasuna. Eta azkenik, urdinean, tristura. Monstrua eta neska tableroan utziko ditugu eta dadoa gerturatuko dugu. Jokalari gazteenak dadoa botako du lehendabizi. Bat atera ez gero, monstrua lauki bat mugituko dugu. Bi atera ez gero, bi lauki mugitu ditzazkegu edozein zentzuan. Kiribila ateratzen baldin bada, monstrua nahi degun tokira eraman dezakegu. Monstrua tablerotik mugitzen denean, emozio fitxa bat dagoen laukian bukatzen baldin badu mugimendua, dadoa bota duen jokalariak emozio horri buruzko esperientzia edo oroitzapen bat azalduko du. Ondoren, jokalariak apaletako ontzi bat aukeratuko du eta bertan sartuko du fitxa. Ontzia eta fitxak kolore bera izanez gero, bikain, fitxa sartuta utzi eta apalean guztiok ikus dezakegun utziko dugu ontzia. Fitxa sartu eta kolorea berdina ez baldin bada, fitxa zein ontzia zeunden tokira zeunden bezala itzuliko ditugu. Azkenik, ontziak zirriborroa izanez gero, fitxa tablerora itzuliko dugu eta zirriborroa guztiok ikus dezakegun utziko dugu. Eta beste bi ontzi leku aldatuko ditugu. Hiru zirriborro ikusten direnean, monstrua zorabiatu egingo da eta partida berriz hasi beharko dugu. Hau saihesteko, neskaren laguntza daukagu. Dadoan, neskaren marrazkia agertu ez gero, neska monstruaren gana hurbilduko da, monstrua lasaituz eta zirriborroa daukan ontzi bateri buelta emanez. Emozioak ontzietan sartzen ditugun enean, monstrua lauki utxetan erortzen joango da. Hala ere, erori den koloreko emozio horri buruzko oroitzapen bat partekatuko dugu. Kolore bakoitza bere ontzian gordetzen baldin badugu, jolasaren irabazleak izango gara. Koloretako monstrua jolasa bikaina da familian ibiltzeko. Emozioak partekatzen laguntzen du, gehien bat txikienei. Konturatu gabe, beraien kezkak ezagutzen lagunduko digu. Gogoratu, medialaben aurkitu dezakezula, hemen bertan jolasteko edo etxera eramateko. Ziurtatu nahi baduzu, erreserba egin dezakezu web bidez. Urren arte!